Kaixo, Jose Luis Alfogarain naiz, Elifondokoa naiz, beti hemen bizi naiz, eta hemen aritzen naiz margotzen. Beti gustatzen zaidan margotu, baino, beste gauzetan nabilen, futbolean aitzen nintzen, eskubaloian lehenbiziko, gero futbolean, eta hori dena utzi nuen, jarin batean, eta zerbait indaz nuen, eta etxean, inuen kuadro bat, era margoekin, eta nire amak eraman zuen denda batera, erakustera, eta marko bat paratzera. Eta denda hortan, esan zuten nire amari, nola margotzen duen zure semea, nola egiten duen hau, eta ez zaio gustatzen margotzen eta saiatzen gehiago ez, oleokin eta nola margotzen. Eta orduan hasi nintzen pixkanaka, eta hemen urtero egiten zuten, eta orain ere egiten dute, abuztuan lehiaketa bat edo kurso bat, hemengo herri denetan, Baztango herri barruan, Tomas Sobrinokin eta Jose Mari Apetetxeakin, eta hor entratu nintzen, eta hor hasi nintzen pixkanaka, eta bueno, hola. Eskolakoa ez dakit, nire margoak nireak dire ez zait gustatzen eskola batean sartzea, eta ez zait inportzen beste margoak nola diren, baino bai esango nuke impresionistain idea hori gustatzen zaidala, ez? Ez da tema bat ez du hainbertze inportzen, baina bai ambientea, bai nola aldatzen diren gauz berdinak, nola diren desberdinak egun batetik bertzera, eta hori gustatzen zait. Uste dut, gehienak bezala, hasi nintzen margotzen deitalde guztiekin, margotzen dena, eta ez zitzaidan gustatzen hori, orduan aurkitu nuen espatula, aldatu nuen pinzeletik espatulara, eta hori libertade bat eman zitzaidan, eta hori da. Nahi dut, gero eta gehiago galdu ez dakit nola esan. Prezisio hori, eta soltura gehiagokin margotzea, eta hori, baino ez inoiz ere ez galdu, ez nahi dut ezagutzea ze tema den, ez abstraktora ailegatu gabe.
egun batzutan, igual, hilabete batean ez dut margotzen, egun bat ere, eta hurrengo astean egunero. Eta, bai, inoiz ere ez dut margotzen, 2 ordu baino gehiago ez dut margotzen. Beti gelditu, orain bai. Ez baitzait gustatzen, nik hasten dut margo bat idea batekin, eta margo erritian ikusten badut margoa bertze bidea hartzen nahi direla, gelditzen naiz. Diskusio bat bezala izaten da nire margoarekin, eta normalki margoak irabazten du, eta nik usten dut bera nahi duna aldatzen dut, eta horregatik bukatzen du, eta ez dut usten, eta usten badut ez dut azituko, segurazki. Bastango paisaje. Aurten bada bat ez dela hemengoa, baino denak hemengoak dira. Eta oso hurbila gainera, egunero ikusten duten gauzak. Baino hori, aldaketa hori, ambienteko aldaketa hori nahi du hartu. Nire lana egiten dut, bertzen lanak usten dut, baina niri margotu bakarrik gustatzen zait. Nire lanean sartzen nahi, eta baina ikusten ditut jende oso ona badela, dudarik gabe. Oso zaila. Merito handia dute margolari profesionalak. Nik ez naiz hola, hau hobi bat bezala da. Eta baina merito handia dute. Niri ez zait, etortzen den jendia ikusten dute eta esaten dute. Ez duzu behin ere pentsatu hori, profesional bezala. Eta nire buruan ni beste lana dut, eta hauxe eskape bat bezala da. Hauxe nire lana bihurtzen badut, gertatzen da, hobirik gabe gelditzen naiz. Eta egiten aldut bertze edozein gauz, paseo bat eman, edo ez dakit, edozein mendira joan, baina burua beti zure problemakin gelditzen dira. Baina margotzen bakarrik margoa eta zuk zara. Lehenbizikoa eta niri margotu, nik ikusten nuen leheno txikitik margolari oso onak eta oso teknika handikoak,
eta lehenbizi hasten zara beren lanak ja nola egiten duzun, baina hemengo bi margolari horiek, Tomas Obrino eta Jose Maria Petetxea, hori gelditu zitzaidan buruan, esan zidaten, hori ez da zuretako. Ni ja adinor hasi nintzen adinakin oso zaila teknika hori hartzea, bilatu zure bidea. Zure bidea ez da hori, diversioa eta hori esango nuke. Bakotxak hori, ez egin ikusi bertzen gauzak, zureak. Urte guztian hemen egoten naiz, nahi badute ikusi erakusketa, udan egoten naiz, gehiago, baina urte guztian Gibelkaldin badut nire estudio bezala, egunero ez, baina asteburuetan etortzen naiz Markozera eta hoxe erikita egoten da. Eta gero, ikusi badire, igual Instagramen eta patzen dut argazki batzuk, baina ez dut fundamenta honi hartan ere.